Antzokira natorrenean, beti egiten dut topo ezagunekin, baina aurpegi berri asko ere ikusten dira. Izugarri gustuko ditut aurreko une hauek. Leiatilan, eskaileretan, harreran, besolki patioan, urduritasuna nabaritzen da. Emozioa, hasteko gogoa. Antzokira etortzea, esperientzia bakarra bizitzea da, gozatzea. Ikuskizuna aziarte, itxarotea besterik ez dugu orain. Ikuslea, ikusgai. El escenario es vuestro.